Gabon guztioi, Eusko ikaskuntzaren tartean zaudete, hemen, Radio Vitorian. Eusko ikaskuntza 2007ko Lekona saria emango dio Sabin Salaberriri. Lekona saria euskal kulturaren pertsona ospentsuenganako ezagutza gisa sortu zen 1983an, halakoen obra osoak interes berezia duenean. Eta gaur, elkarrizketa egingo diogu Sabin Salaberriri. Sabin Salaberri Urzelai, Gabon. Gabon guztioi. Aramaion, 1984an jaio zinen. Hori da. Abuztuaren 20an. Abuztuaren 20an. San Bernardo egunean. Oso ondo. Biak ama eta aita Aramaiokoak ala ez? Bai, biak. Baina, aitamak gurasak bai, baina aitonak ez. Aitona bat bakarri zen Aramaiokoa. Bestea? Bestea, bueno, aitaren partetik Anizeto Salaberri Arrasatekoa eta amona Bergarakoa. Generosa Orbe familiakoa. Eta niramaren partetik nire aitona, bai, Aramaiokoa, Vicente Urzelai, baina amona Arrasolakoa. Eta beraz, Aramaio eta Gipuzkoaren arteko harremana betidanik etorri da, edo azkenengo urtetan oso lotuta egon da Aramaio Gipuzkoarekin, ez da? Eta ikusten duzu, momentu hartan gainera, bueno, gure herri ingurukoak izan zirela nire arbasoak, hau da, aitona Arrasatekoa, bertantxe. Amona Bergarakoa eta bestaldeko amona Arrasolakoa, Bizkaitarra. Orduan salta bat daukagu, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiaren artean toki berean. Nun jaio zinen, kalean ala bazarra? Kalean, ni kaletarra naiz, nire aitonak, haragi tegi bat eta nire aita, kalean jaio zen, kalean eskondu zen, eta ni han jaio nintzen, baina hor nire bizitan dago tarte bat guztiz ondo ezagutzen edudan, hau da, nire gurasoak eskondu zirenean, Arrasatera joan ziren bizitzera, eta haragi tegi bat izan zuten, herriko kalean, eta nire 5 anai arreba nagusiak Arrasatetarra dira, eta gero beste 5 Aramaioan jaio gina, ni 10garrena naiz. Beraz, aita eta ama, egon ziren lehenengo Arrasaten Arategiarekin eta gero Ibarrara joan ziren ala aldrebez. Lehenengo Arrasate eta gero Ibarra. Hori da, horrela, bai. Eta zu jaio zinen Ibarran, Aramaion kalean. Hori da, bai. Eta nolakoa zen bizitza, pentsa, ze urtetan, Gerrate Zibila hasi zenean, nolakoa zen bizitza ume batentzako Aramaion? Ni orduan, umea nintzenez, nintzen konturatzen zer gertatzen zen, baina begira, erra hasi zenean, aita eta bi anai nagusiak, gerrara joan ziren, hau da, legutio erori zenean, orduan, jentea eskatu zuten, Albertiako frentea apurtu egin zenean. Hori da, bai. Eta, bueno, hirurak sartu ziren Amaiur batalioian, eta nik orduan 2 urte izango nituen, besterik 2-3 urte, eta, ez nahi sortaz ezer gogoratzen. Gero, gogoratzen bakarrik, aita etorri zela etxera, 80an, oso aixorik, espetxetan eta horrelako tokietan egonda. Hori 40an? 40an, eta bere ala izan. Eta ni horre 6 urte besterik enitun, eta ni aitaren irudia guztiz borratuta daukat. Enuen ia ezagutu. Eta beste bi anaiak, horrek 8 urtetan edo ziren hor lanetan, espetxeetan eta horrela, eta etxeratu zirenean, oraindik soldadutza egiteko zuten Espainiako estatuan, eta soldadutara itzuli ziren, 26-27 urterekin, soldadutza egitera beste 3 urte kuartelean. Eta horretik familia guztizak abanatuta gelditu zen. Horren oroipena duga nire haurtzarran. Hortik aparte,
gero pentsatzen duzu, da gero ikusten duzu, da, hortaz, buratzen dituz horrelako gauzak, baina horrelako izan zen gure etxean egoera, amak gurekin alzuen egin zuen, eskolara joan nintzen, eta eskolan hori bai, eskolako gogorapenak eta oso onak ditu, gusturako nintzen, parrokian ere, hartu ninduten urte monagilutzat, hartu ninduten, eta nire apaizegin oso gorapen edarra ditut, koroan sartu nintzen kantatzen, solfeo pizka bat ikarzi nuen, piano pizka bat ere bai, eta horrelako osak. Hainbat herritan, jende guztiak alde egin behar izan zuen garratea zalata, demagun Araban adibidez, ere bai, elosun utzi geratu zan, legutiok ere bere ondorioak izan zituen, bombardaketak eta bar, nola geratu zen legutio, Aramaion geratu zineten zuek berriz. Bai, baina Aramaion orduan orden egon zen etxeetatik irteteko, zeren bombardeoen arriskoa zegoenez, eta egun baserri batera goiko errota baserria joan ginen, eta han zenbait famili bilatu ginen, ni hortaz ez nahiz gogoratzen, baina gero etxean entzun da, eta badago gauza bitxi bat, gurekin batera, baserri hortan egon ziren, Nafarrate tarrak, Iñaki Nafarrate Aramaioko alkatea izaniko bat, da gaur egun Aldunian dagoena, bere gurasoak ere, gurekin bizi izan ziren baserri hortan, bombardeoak bukatu arte, eta orduan etxera berri itzuli ginen, eta horrela. Aita, nun ibili izan? Esan nahi dut, garrate izan zenean, Bilbora nora joan behar? Lehen da bizi nik ez dakit hori den hori oraindik aztertu behar dut. Lehen da bizi joan ziren Urkiola. Urkiola, bezera, Otxandio eta Urkiola tarteko hori defenditzera. Eta hortik atzeraka, nirean nahi apako, joan zen mundakatik Bermiora, eta aita eta beste nire naia joan, uste dut Galdako inguruan ibili zirela, eta Bilbo gero hori zenean denak armak utzi zituzten, eta handi Santoñara eraman zituzten, eta hori saltza guzti hori. Lehen da bezala badakitzu italiarrei eman zietela beren armak utzi zituztenean, konpromiso batzuekin eta italiarrak ez zuten hori gorde, eta ero espetxera eta lan forzatuetatik horrela bilizien. Mogorra galtzea, aita bat horrela, ez? Ia ezer jakin gabe. Hori da, bai. Eta gero bat urtetan suposatzen dut etxian etzela honi buruz ia ematen zuen zer txarra egin zutela edo hartu nahi edo eta gainera bakitzu gainera horre egon zen gorketa bat bertan Aramaion ere gerrara joan zirenen aurka eta bestalde nire Aitaponteko Jose Maria Azkarraga hori fusilatu izan zen gainera. Gure etxe ondoan bizi ziren orduan Azkarraga tarrak eta anaipako Jose Mariarekin oso adiskidera ziren eta adiskideak eta biak batea joan ziren gudera eta bata fusilatu izan zen gainera. Eta hori den hori, ni eskola joaten itzaren, badakitzu eskola, Viva España etorlakoak abesten genituen, klaseak hasi baino lehen da bizi, Espainiako bandera jasotzen zen, eta eskola jasota abesten genituen, da ni txera itzultzen itzen, abesten, eta amak eta hori zabetu. Enekin zer gaitik. Eta gero pizkanaka joaten zara pentsatzen, eta nik eskolan eta entzuten ditu, azke gorriak, gaiztoa ziren. Eta etxean behin... Eta zeze pentsatzen zureita gorria zala? Ez, nire horretik, gorriak oso gaiztoak izango ziren. Eta behin horrela izan, eta aita ez da izan, eta gorriak horrezen, baina aita ezen gorria izango ez da. Bai, nork esan zizun hori? Hori etxean, ez da gita, amak edo, horrelako zerbe komentatzen. Ume batentzako, aita orduan gorria gaiztua. Aita hori, terori, eta baina nola izan daiteke nire aita, nire gorriak eta gaiztoa gainera.
eta ero horretortzen, bueno, baina ez gorriak ez ziren abertzaleak, eta baina hori pizkanaka baina. Eta behin gogoratzen ez, etxeko horrelako, ez da, kontribuzio paper batean, edo horrelako etxean, mai gainean ikusi nuen horrelako paper bat, eta paperlaren atzean, ni bar ez zera, arkatzan ditu, kolorezko arkatzak, eta Espainiako ikurriña margotu nuen, eta haitzean izan zen, baina nola egin duzu, eta nik eskolako gauzak. Eskolen ikusten nuen gauza, hori zen, eta horrelako istiluak, eta horrela joan nintzen, zuk esan duzuna, etxean hori zeharo isilduta zegoen, den hori, eta pizkanaka, joan behar izan nuen, jakiten gauzak. Zego horra, amarentzako, ez dakiz zenbat seme alaba aurrera ateratzia? Zenbat zineten etxian? Orduan, momentu hortan, izango ginen, bueno, aita hilzenean, bi anai nagusiak, esan dizut, oraindik espetxeetan. Eta gero, gelditzen ginen beste denok, eta orduan, anai bata, joan zen, arrasatera lanera, elman sartu zen, oraindik gaztea zela, maizi urtekin edo. Urrengo anaia, morroi basari batera. Hirugarren anaia ere, morroi baita beste, eta hiru txikino, amarekin gelditu ginen, orduan, 18 eta 6 urtekoak, amaren ondoan, eta bera adategi batean hasi zen lanean. Adategi batean? Bai. Arrasaten edo? Ez, armaien bertan. Eta, bueno, han irabazten zuenarekin, hiru txikieno, eskola aratuak izan ginen, gero nire horietatik arreba batek beka bat lortu zuen kanpora ikastera joateko, eta horrela moldatu behar izan genuen. Horra. Eta ero nik ere beste beka bat lortu nuen seminarioera joateko, eta baina horrela. Noiz hil zen zure ama? Nire 1962an. Gazte, zaharra? Aita gaztea, 50 urte izango zuten. Eta amak 63 edo. Berarentzako bizitza horra izan zen? Bai, ikusi, bai. Bueno. Eta noiz arte egon zinen bizi izaten Aramaion? Esaten den duzu, eskolako gogorapenak eta politia dituzula, bai, lehen da bizi izaten, lehen urtek izan ziren, Espainiako eresergiak eta kantatzen, eta bandera gurtzen, eta horrelakoak. Urrengo maisua izan zen oso biguna, eta horren gogorapen hona daukat. Hirugarrena, Trebinotarra, hori izan zen, gogorrena izan zen. Gogorrena, baina ez bakarke ematen zigulako, niri gutxiago, ez batzuk gehiago, baizik eta ordu arte ni beti Sabin izan nintzen, eta naiz eta, baina ordua Sabino zen, Sabino izan nintzen, eta nada de Sabin, Sabino. Bueno, Sabino izan nintzen, itzuli nintzen. Eskerrak azinela Sabinorena. Bueno, maizu horrekin, Sabino itzuli nintzen, eta hori izatzen, denpora gutxian egon zen, eta horren gogorapen eskasa dukat. Eta ondo netorezan maizua, hori oso naparra, oso izan zintzoa, erakusle ona, eta horrengo garapen oso ona dukat, oso ona. Eta bueno, ikasi genituen, geografia eta historia pizkatxo bat, eta idazten eta? Bat horren, maizu horren helburua zen, ikusten zuen Aramaiotik edo bi irten bide zeudela, edo nekazaritza, edo arrasaten lantegiren bat. Bai, lantegiren bat. Eta hortarako... Eta zu ez bat eta ez bestea. Baina hortarako, nik ez ninduen ikusten, ez nekazarida eta ez karretila bat eramateko indar gutxikoa ikusten. Bueno, ni beste bide batetik literatura arrotik eta eraman ninduen, baina gehien bat denok matematikak sartu zizkigun, baina ez da egituzkera nola esaten den raiz kuadrada, raiz kubiko horrelako hausak egiten genituen, baina pentsatu gabe begiratuz arrasatzen zeudela profesional eskolak, eta ara eramateko orduan matematiken bidetik ezitu ginduen, eta nik uste gainera ondorio onakin. Hau da, nire generazio aurrekoak
denak izan ziren lantegietan eta lan oso aparekoa, baina gure generazioa denok horrelako eskola pixka bat lortu genuen, eta profesional eskoletan sartu, eta toki honetan, bera maixoa gainera hortaz, arro zegoen, bere eskolatik irteniko jendea, ja formatu irten zela, bueno, formatu dun tokietan gelditu zela. Euskara erabiltzen zenuten etxian, baina eskolan ez. Eta kalean? Eta kalean bai. Baina, orduan baita asko sartu zen, gaztelera asko sartu zen, hau da, euskara zeharo galdu zen, baina, hau da, kaletarron artean batipat. Baserritarrak ez, baserritarrak jarritzen zuten euskaraz egiten. Bai, kalean ere euskaraz egiten, eta etxean jakina, nire amarekin uste dute bizitza osoan enuela erderazko hitz bat ere egin berak. Egia izan behar da, nire ama Aramaioko errota batean jaioa zela eta gazteleraz eskaztxo espresatzen zela. Bueno, orduan, Sabin Salaberri, irakasle batentzako Sabino Salaberri. Ez nekazaritzan, ez Aramaio, ez Arrasateko lantegietan. Apaiza. Bai. Eta nork esan zen. Zeu, Sabin, apaiza. Bueno, esan dizut, ja oso txikitatik sartu nintzela elizan monarillo tzat. Eta, bueno, apaizak ere ikusi ninuten horrelak bizkor samarra nintzela eta pentsatuko zuten, biderik honena seminarioa izango litzateko. Eta eurak izan ziren, beka hori bildu zutenak, lortu zutenak, eta horrekin bidali ninduten ikastera. Hortik. Gazteizera. Bueno, apaiza egia zagolako. Lehen da bizi joan zen Laguardiara, Biasteri, Laguardia eta egite gaur egun nola esaten dira. Etxeteko urruti. Bai, Arabako bestaldera. Bai, antzegoen seminario txiki bat, lehenengo urterako eziketa egiteko horrelako preceptoria, horrelako gauza bat, eta han ikasi nuen lehenengo urtea. Nota honekin gainera. Amarentzako arazo bat gutxiago, suposatzen dut pena handia ere bai. Baina zuretzako gogoratzen duzu? Nik Guardiara. Ama maite nuenik, ni txikiena nintzen, eta amak ere bakitzu zaindu ninduen beti gainera, osasun eskatxo, motel zamarri izan nahi beti izan nahi, orain pizkatxo horputza, gero gogortu nuen kirol pizkatxo bat eginaz eta horrela, baina erdi gaixoa, erdi makaltxoa, beti eta amarentzat hain urrun joatea, baina hori ere ondo etorri zitzaidan, horrelako independentzia pizkatxo bat lortu. Hor egin nuen lehenengo urtea, esaten dizu, nahiko nota honekin gainera, klasiko lehenengoa nintzen. Zenbat urtekin izan zen hori? Hori, 12 urte izango nituen, eta gero beste 2 urte egin nituen Bizkaian, Arratian, artean. Orduan zen, Castillo Lejabeitia. Baina ez berdina zen bizitza, pensatzen ari nahi zorein dela, orain, 12 urtetako ume bat, pentsa orain, dauka ditugun semeak eta 12 urtekin etxetik atera, internato batean, gainera guardiatik arteara. Bai, gainera Aramaiotik guardiara joateko, lehen da bizoko, irteten nintzen etxetik goizeko 7:00, 3 aldiz egon nintzen. Kursoaren hasieran, gero Gabon ondoren, eta gero Pasko ondoren edo. Arrasatera. Han autobus bat hartu Gasteizera etortzeko. Eta Gasteizetik irteten zen autobusa 4:00 arratzaldez guardiara joateko. Eta goizeko 7:00 irten etxetik eta arratzaldeko 8:00 iriten nintzen guardiara. Negarrez eta bagaitu etxeko oroimenez eta gauza hori guztiok. Bueno, sartzen zinik gero hango bizitzan eta ikasten eta gauza batzuk egiten da besteak. Pasatzen zen baina lehenengo egunak gogorrak izaten ziren bai, etxetik egin aparte da. Hain egoera ezberdinetan. Bai, bueno, baina bizitzak asko erakusten du. Eta beraz, esaten zenun, guardiatik gero Bizkaiara? Bai, gero Bizkaian, bigarren eta 3. urteak egin dituen artean, hor zegoen denpora baten izaniko bainu itxe bat, eta hori ere seminario bihurtu zuten. Momentu hortan seminario izan zen uste dute,
askorentzat irten bidea. Bueno, eta orduan Gasteiz Lizbarruti bakarra zen. Hau da, Gipuzkoarrok, Bizkaitarrok eta Arabarrok denok egiten genuen talde bat, eta seminarioan Gasteizera etorri nintzenen laugarren kursua egiteko 800 seminarista ginen, gaur bat ere. Eta irakasle finak ere bai, eta ezagunak. Bai, oso irakasle onak, seminarioko eziketa zituen gauza, horatzen gauza on asko, eta gauza ezain baita asko. Hau da, zera burupintza era oso itxia, estua, bizikera ere gogorra, oso austero. Euskal Herriko apaizak pizkat ezberdinak izan arren, edo beti Barandiaran eta barra zeuden, ez da? Ez, Barandiaria kenduta gerrandonen leku ona Barandiaran eta hori edo guztiok aparta, bai. Ziur asko gainera erresten egon zen Barandiaran protan, eta leku ona ere bai. Gerra horretik nola... Frankoren eragina beraz apaiztegi da. Eta apaiztegian ere gertatzen zen gure etxean egite zena. Gudari buruz eta horrelako buruz hitzik ere. Euskara ere guztiz kenduta zegoen, eta ikusten zen, bazeutela irakasle batzuk zaleak, eta zutenean horrean eskupetik eta betik batzuk redakzio euskaraz egitaz, baina hori silpean betik horrelako. Eta azteko ez bat galtzeko, ez da, euskara. Bai. Baina ia dena isilean, eta bai horrak gauza zituzten. Gero, hortik aparte, bai irakasle honak izan ditun bati bat, eta hortaz gaina eskerrak ematekoak, filosofia arloan. Oso irakasle honak izan dituen, eta horrek beste pentsaera kera batzuk, eta ireki zitzaizkigun. Gainera, pentsatuz Elizabeth nola izan den bere bere dotrinarekin eta hain zehatza, eta momentu hartan gainera gehiago, horrelako irakasleak filosofia arloan buru oso irekiekin, oso zabalekin, eta nola esaten zion, sed respetuosos con todo pensamiento hori, eskatzekoa da, eta hori beretaz eskatzen duten. Urazan, eskola handi bat, 800 mutil. Begira. Gaur egungo apaiztegian dana, ere bai? Bai, pentsa, genuen, amasei, 24 urteko mutilak, futbol talde bat genuen, Deportibo Alabasekin jolazten genuena, eta gainera ez zuten deportiboak erabazten. Oso gainera herrikoak eta gogorrak, zenba jende ez, Arabatik, Arabako herrietatik han apaiztegian. Bai. Bueno, leko guztietatik. Bai, eta Gipuzkoarrak eta Bizkaitarra zeuden. Eta gogoratzen naiz, Ondarruko seminario zegoen, nire kurso bat aurrerago, Aulestio, zela, ez, Erdozia, seminarioan zegoela, fitxatu nahi izan zuten, Deportibo Alabesek. Eta, bueno, handik urte betera, seminarioa utzi zuen eta Deportibo fitxatuta. Beste bat, Gipuzkoarra baita seminarioa zegoela, Laguardia, haren atzetik Reala ibili zen, eta baita fitxatu egin zuen. Hau da, oso futbolista, futbolari onak izan genituen, eta ez dizut esaten nolako koroa, eskola kantorun genuen, horrezea mutilek, horren beste mutilen artean, abotzi karagarrizkoak, eta arabarrak ere bai, arabarrak ere etziren atzen gelditzen, horrelako hauzetan, 26 urtekin. Bueno, hau da, eskola kantorun antolatu zenuten 26 urtekin edo. Bai, bueno, ni 26 urte nituela, bai. Eta eskola kantorun ja bazegon lanian apaiztegian edo zuek sortutakoa da? Ez, hori beti da ni seminarioa etorri nintzenean bazegoen oso indartsua, horren beste jentearen artean,
abotzei ikaragrezkonak zeuden, eta zen gaina koro bat, 80 lagunek osatzen geruena, oso indartsua. Egin dugu txikitatik Aramaion, eskola, Eliza, Guardia, Areta, gero Gasteizko apaiztegia eta musika. Musika hasi nintzen ikasten Aramaion bertan koroan, tiple nintzela, 6-7 urtekin hasi nintzen kantatzen, etxetik banuen hori, nire aita oso abeslari ona zen. Nire anai arreba guztiek ere baita abeslari onak, nire arreba asun, esan dizut, beka bat lortu zuela, eta gero monka gelditu zen, eta ditu bi musika karrera, piano karrera, goi mailakoa, eta organo karrera ditu nire arrebak. Eta hori, orduan etxean, bazekoen musikarako joera bat, eta gaina nire aitak biolina joten zuen, baita hori ere, kontutan izatekoa da. Eta txikitatik etxean nuen joeratxo bat, eta gero Elizako koroan solfeoa ikasi nuen, eta pianoa joten ere bai. Seminariora joan nintzenean, ikustut orduan, pianoko 4. urtea, pianoko karreran, joten ari nintzela, eta pianoen ere irakasle onak aurkitu nituen, eta ikasi nuen pianoa, organoa, harmonia, eta besten. Eta koroa zuzentzen. Eta apaiztegia utzi zenun, eta apaiza izateari utzi zenion, noiz? 17 urtetan egon nintzen, irakasle, eta lehenengo momentuko zer guztiak espiritu ametsak eta dena, poliki bizitzarekin topo egiten, hori moteltzen aritu zen, eta batipat niretzat izan zen, urte bat edo, urte pare bat izan ziren, oso interesgarriak edo kontuten izatekoak, izan ziren, 68 eta 69 urteak. Zer gertatu zen orduan? Alde batez, Vatikano kontziloaren ondoren, hizkuntzak, herri hizkuntzak, liturgiara sartzeko bidea ireki zutela. Eta Gasteizen zegoen orduan apaiz bat, euskararekiko guztiz arerioa. Eta debekatu egin zigun euskaraz ezer egitea, esaten zuelako, bere hemen Araban, etzegoela horrelako problemarik, eta esaten. Hori apezpikua edo? Bai, eta gotzaiak. Eta esaten, eta Aramaio, hori Gipuzkoa da, eta Gipuzkoarrak zainduko dute. Baina Araban ez dago horrelako gauzarik. Bueno, hori alde bateaz. Debekatu egin zigun, Gasteizen, euskarazko dizkizunak egitea euskaraz. Gero, hor sortu zen, euskararekiko komisio batzuk alde batez, tekstoak egiteko, liturgi tekstoak, eta testuak egin ziren gero musika beste batzorde bat egin zen. Eta, bueno, horre bildu ginen, 5 eskualdeetatik, hortik, iparraldetik belokeko aita bat etortzen zen, gero Gipuzkoatik, Bizkaitik, Nafarroatik eta Arabatik neu izan nintzen aukeratua, euskalduna eta musikaraia nintzelako. Gotzaiak etzidan baimenik eman batzarrotara joateko. Eta, bueno, orduan bi Josemari apezpiku edo gote izan ziren, nire ardura hartu zuten. Lehen da bizi, Zirarda, zen Josemari Zirarda, zen Iruñako gotzaia, eta berak esan zen. Arabako ordezkaria nire buru gelditzen da, eta orduan nire agintepean gelditzen da, eta orduan neu izango naiz, bere baimena eta gainera bakar bultzada ematen dio dana. Eta, claro, batzarretara joateko, gastuak eta izaten dira, eta berak ordaindu zituzten. Hori izatzen, lehenengoa, eta gero horren ondoren beste Josemari zetien Donostiako izan zenean, orduan izan zen. Arabarraren kontu guztiaketan, nire gelditzen dira. Eta
horrela hasi nintzen lanean. Hori izan zen lehenengo nire bigotearekiko lehenengo zera, oztopoa. Bigarrena izan zen baita urte hortan bertan Arabakoroa aukeratu genuen, edo fondatu genuen. Hori zen taldetxo bat gehienak nire adiskideak seminarioan kantatu izenikoak eta oso ezaguna ginen eta eskatu ziaten talde hori zuzentzeko presidentgoen. Eta oso gustu hartu nuen lan hori eta hor beste arlo bat guztiz ezaguna irekizi zaidan. Gente oso ona, zintzoa, sozialki komprometitua eta paisa etzana. Eta paisa etzena. Eta ordu arte ni seminarioan beti sartu izena hango horma barruetan eta ikusten beste mundu bat barrukoa baina hain edo asko hobea, gente zintzoa eta hor adiskidetasun oraindik jarraitzen dute oso adiskide beraiekin eta hori izan zen beste gauza bat. Eta zer izango dute jarraitzen dutelako lanian, Hori da, bai. Eta ni ezin dute, gero momentu batean utzi behar izan nuen zuzenketa, zen konservatorioko lanak etzidalako usten Arabakorak, baina oraindik oso lotuta nago Arabakoroarekin. Eta hirugarrena eta garrantzitsuena izan zen, 1979an katedral berria inauguratu zela, Francoren presentziarekin. Eta denporaz hori izan zen irailean. Eta maiatzean edo ekainean niri horren etorri zitzaidan abisu bat isilpean, kontuz zurekin pentsatzen dute, koruaz inaugurazio hortan, koru bat eraman dezazun eta zuzen dezazun. Eta ni orduan, kursoa bukatu bezain laizter, desagertu nintzen. Eta nire bila ibili ziren dudan, uste du, baina egin duten aurkitu. Eta nora joan zinen? Desagertuta egon nintzen. Madrilen egon nintzen. Madrilen? Bai, banekian egin dutela aurkituko, eta Madrilen pasatu nuen uda osoa, eta itzuli nintzen justu inaugurazio egun bertan. Irailaren 24. Eta hori izan zeia, gotzaiarekiko azken agurra. Handik aurrera, aurrez ere nik eskatu nion, baimena eskatu nion, nik musika ikastean nahi nuela. Neki musika zen, pizkatxo bat, sakabanatua, toki batean, ikasi bestean, konservatorioan inolako ikasterik enuen izan, eta nahi nuen, konservatorioko, ganorazko formazio bat, ziketa bat izatea, eta bere erantzuna izan zen. Dakizunarekin nahikoa da, hori utzi. Eta zidan, musika ikasten utzi. Eta, gero, hau gertatu zenean, hortik aurrera, izan ginen, momentu bat iritsi zen, bere arekin ezin izan gehiago hitzik egin, baina bere ordezkoarekin ezan nionez. Nik ezin du gehiago jarretu, apaiz izaten, zeren Kristo bezala nik gorroto horik ezin dut izan. Baina pertsona bati gorroto diot. Eta ikaragarrizko gorroto. Eta dago txaia. Eta nik ezin du jarretu. Beran eman zidan. Segunetan utzi zenion apaiza zaterri. Hori izan zen 77an. Baina ordurako pasoak ematen joan nintzen eta baina momentu bat iritsi zen ezin nola jarri. Gero eskondu, semeak eta bar? Handik 2 urtetara eskondu nintzen, eta handik 2 urtetara lehenengo alaba izan nuen. Hori aldaketa? Baina hori izan zen, apaizteari utzi, gero, Arabakoroa nuen laguntzaile, hori bai, eta handi 2 urtetara, neska bat aurkitu nuen tartean, eta eskondu ginen, eta horrela. Eta pozik hartutako erabakiarekin. Dudari gabe. Lehenago egin behar izan zenun eta zenun egin?
que gauza hori badakizu pausoka joaten dira, eta bata, gauza bata beste, nik uste lehenengo urteetan ilusioa hundiarekin lan egin nuela, apaiztegian, baina esaten dizut, pauso horiek gertatu zenien eta ilusio guztia, galtzen joan zen. Lehen da bizi nik uste nuen zela beste munduko enpresa bat, ilusio beterikoa, baina gero ikusten nuen makantasun asko zegoela barruan, eta batipa gainera nire, ondorengo jefearekin horrelako oztopoak izan ditu ginen, ez bakarrik Gotzaiarekin, baita seminarioan egon zen nire azken urteetan, azken urteetan ez da, azken urteetan, nire krisi denporan, beste erritore bat, horren gorapen honik ez da. Don Angel Zukia Goiko Etxea, Euskalduna. Nirekin inoiz hitz bat ere etzuen euskaraz egin. Inoiz etzuen. Eta zu bezala zenbat eta zenbat apaisa izandakoak utzi zuten orduan. Bai, izan zen desiluzio ikaragarrizko izan zirik. Mundua guztiz aldatu egin zitzegun. Vatikano bigarren kontzilio ondoren. Vatikanoak bide ireki batzuk uste dute utzi zituela, baina hemengo jendeak bide hori etzur. Bi eliza zeuden, ez? Bat oinarrian zagona eta bestea jerarkian zagona. Eta horrela jarraitzen du. Gaur egun, oraindik diferentzia handia goarek. Eliza batek jerarkian zegoena, ez zuen inoiz onartu adibidez martxoak 3an gertatu zana, eta beste eliza hori izan zen beste momentua dia azkenengo bultzada eman zidanek, horren ondone esan. Eta beste apaisa batzuek berriz bultzatzen zuten jende hura esatera, eskatu zuen eskubideak eta elkartu hemen elizan. Hori da, ni oraindik barruan nengo, momentu hortan martxoaren 3an, hori izan zen uste azken tanta. Gero Gotzaia zana, zitu iniz onartu, hilketa haiek, eta langileen errua zala, eta hori den hori gertatu. Eta noiz ikasi zenuen musikazu nahi zenuen bezala. Fundamentuarekin, eta lasai, eta... Gotzaiak esan zidanean, orduan, musika ikastea nahi nuela, eta berak ez zidan utzi matrikulatzen, orduan, beste... seminarioan beste irakasle on bat, aurkituren gero Gotzaia izan zen, Luis Mari Larrea, gero Bilboko Gotzaia izanikoa, berak izan zidan, matrikulat zaitez konservatorioan eta zeure kontura libre egin azterketak. Eta horrela egin nuen. Lehen da bizi, Gasteizko konservatorioan, orduan B mailako konservatorioan, Aldezarrean, eta egin dituen lehenengo azterketak, piano azterketak, harmonia azterketak, eta ondoren berak Larreak bultzatuta Bilboko konservatorioan matrikulatu nintzen baita libre bezala, eta han bukatu nuen goi mailako piano karrera. Baina, neure kontuz ikasten, Luis Aramburu nuen erdi irakasle, erdi adizkide eta bere laguntzarekin eta hor lortu nuen titulo bat. Eta gero, handik urte batzuetara, matrikulatu nintzen baita libre bezala Donestiako konservatorioan eta Paco Escuderorekin, Don Francisco Escuderorekin, kasi nuen ja, azken harmonia eta komposizio kursoak, eta han lortu nuen komposizio tituloa. Eta gero, suerte hundi bat izan nuen, Carmelo Bernaola izan nuela, maizu, adizkide, laguntzaile, eta Carmelorekin ikasi nuen ja musika praktikoa. Eta ikasle izatetik zuzendari izatera. Bai. Jesus Guridi musika eskolarena. Bai. Hori bai dela marka esan edut, zu, ja, hasi zinenean ikasten Jesus Guridi kontserbatorioan, eta orduan zinen nagusia, ez dakit zenbat urte izango zen ikon, baina berrogei. Bai, horrela, bai. Berrogei bat, bai. Eta beitu, ikasle izatetik zuzendari izatera. Hortik aurrera... Eta gainera, beste gauza, eta kontutan konservatorioan inolako irakasketari hartu gabe, konservatorioko zuzendaria izan nintzen.
Hau da, ikasketa guztiak horrela esaten dizute, sakabanaturik eta... Baina, zuzendaritzara iritsi nintzen. Bai, eta hortik aurrera, txinen gainera geldirik egon, adibidez, Arabako Diputazioarekin lan egin duzu, Luis de Aramburu musika eskolaren sormenan ere egon zinean, Euskal Herriko Gazte Orkestraren sorreran, Kamerata Gasteiz... Bai, badakizu eske gauzak etortzen dira askotan zuk pentsatu gabe. 40 urte arte, apaiza izan dako apaiztegian, eta gero 40 urtetik aurrera dana, esan nahi dut. Ezkondu, familia, ikasketak, zuzendaritzak, sortu ez dakiz ere, menegon, bestian. Bai, baina bizitzak berak sartzen zaitu horrelako gauzetan. Ni Carmelok zuzendaritza utzi zuenean, justu momentu gainera utzi zuen loxea aplikatzea tokatzen zelako. Eta pentsatu zuen Carmelo hori beretzat zer egin gustuko etzela. Eta orduan utzi zuen zuzendaritza eta neuri tokatu zitzaidan. Eta claro, horrek zekarren alde batez eziketa guzti profesionala konservatorioetan. Eta horrek esan nahi zuen, hor jente horre matrikulatuta zegoen, jente asko sobra zegoela. Eta orduan orduan alkateari, Pepe Kuerdari esan nigo, beste eskola bat sortu behar dugu, beharrezkoa dugu, hemengo jendea irteten dena, beste bide batetik izatzeko. Eta orduan, sortu genuen orduan, Luis Aramburu eskola, eta ez hori bakar baita Araba osoan, sortu zen beste hainbat eskola, eta aldundiak niri eskatu zidan horren koordinaketa eramateko, da orduan momentu baten izan nintzen, konservatorioko zuzendari, Luis Aramburu eskolako zuzendaria eta Arabako eskola guztien koordinatzailea. Ez zegoen beste zuzendari bat Araban. Musikarloan. Musikarloan, no, izan nintzen jaunda jabe momentu urte batzuetan. Eta hori ere... Bilduko naiz Luis Aramburuko arduradunarekin, eta bildu zineten zeu. Batzutan... Horek esan zidan... José Cuerda momentu eta zeuk izan behar duzu zuzendari, beste norbait aurkituko dugu, momentu eta hasierako momentuan zeuk izan behar duzu. Eta bizitzako beste momentu batean zaude orain, Sabin, esan nahi dut orain, sariak eta orain ze momentutan zaude, ze momentutan ikusten duzu zure burua? Alde batean ikusten sariak eta datozela, baina sariak uste dut etortzen direla ez dakit, januaraz edo zer gaitik eman didate Lekona saria momentu enten? Nik aina meritu eta asko gehiago beste jente asko du. Zer gaitik, hor pertsona batzuk daudelako eusko ikaskuntzan momentu enten ezagutzen nautenak eta gehiagorik ez. Zeren esaten dizut, nik ikusten dudala, beste gauza batzuen artean analiziak egiten ditut, beste batzuen musikari buruz eta neureari buruz ere bai. Eta ikusten dut, ni ez nagoela beste batzuk baino maila handiagoan edo gorakoan. Zer gaitik iritsi den hau? Ibilbide bat, ez? Ibilbide bat. Ibilbide oso bat. Bizitza oso bat agian. Baina beste askok ere badute, ibilbide osoa. Nik gauza bat eta zarro nago. Irakasle izan naiz, eta nire irakasleen artean jende oso gertatua, eta momentu enten maila honean dagoena. Zurine Fernanda Gara Navarrena, Juanjo Mena, Bingen Mendizabal, Carlos Mena, gaur eguno piano jotzaile goi mailakoak, Patricia Zanza, egun hauetan Gasteizen kontzertu batzuk emango dituen Afonso Gómez, eta oso maila handian daude, eta, nire irakasleak izan dira. Zerbait ikasi dute nire klaseetan eskuetan, edo bere talentua da, baina nire urtantaren bat egon daiteke eta hortaz nago guztizarro. Sabin Salaberri Urzelai, Lekona saria 2007koa, aurtengo Lekona saria berarentzako izango da, eta
Zorionak, Sabin. Guretzako ere zati txiki bat dala ustet, esan edet, aspaldi, ni sartu nintzenetik behintzat Radio Vitorian betidanik ezagutut hemen Sabin Salaberri, lanean gurekin, bere musika tarteak eta izanik, eta beraz, Sabin, zorionak. Eskerrik asko, eskerrik asko. Sabin Salaberri, gurekin egonda asteburu hontan, urrengo asteburuan ikusiko dugu zein izango den gaia. Ziurazki elkarrizketa dela izango, mai ingurua baizik, baina gaur merezita zuen elkarrizketa hau Sabin Salaberri. Eskerrik asko guztiei eta datorren asteburuan hemen egongo gara berriz, Euskal Ikaskuntzaren tartean Radio Vitorian. Jaio!